Oraintxe gurekin daukagu Ainhoa Arruabarrena Elortza, ongi etorria. Ainhoa, Ainhoaren ibilbide profesionala luzetxoa da. Enpresen administrazioan lizentziatua da eta negozio alor desberdinetan aritua. 1986an hasi zen sarean, lanean, eta hor hainbat lanpostutatik pasa izan da. Lehiatiletik hasita, koordinazio eta arduretan ibileak, kudeatzaile, eta baita ere zuzendaritza mailan. Ondoren, beste 3 urtez, berrikuntza eta kanaletako alorrean, hainbat arduretan ibilia zen, eta horren ondoren, bulego batzutako zuzendaritza hartu zuen, baita ere banka pertsonaleko taldearen koordinatzailea izan da. 2008an zonaldeko zuzendaritza eta bere gain hartu zuen eta Urola Kosta Donostialdean hasiera batean eta Donostian gero. Gaur egun 2018tik hasita Gipuzkoa sareko zuzendaria da. Prestakuntza arloan, lehen esandako lizentziatura ez ezik, baditu goi mailako ikasketa batzuk ere eginda. Deustuko Business School, ESADE, Program for Leadership Development ikastaroa ere, eta gero txoritxo batzek esan dianez, berak pertsonalki badauka euskararekiko atxikimendua eta konpromisua. Hortaz, interesgarria bere ekarpena dudari gabe jardunaldi honen baitan. Nahi duzunean, Ainhoa aurrera. Eskerrik asko, Iñaki. Eskerrik asko Euskaltzaindiari eta Jagon Sailari ekitaldi hau antolatu eta Kutxabank gonbidatzeagatik. Hasi aurretik zorion bikoitza eman nahiko nuke Kutxabanken izenean, alde batetik zorionak Euskaltzaindiari dagoeneko aurreko urtean mendeurrena bete duelako, eta gaur egun jatorrizko helburuak eta balioak sendo eusteko gaitasuna eukitzea mende oso batean zehar, errexa ez dalako, eta lan handi eta koherentziaren ondorioz egindako mendeurrena delako. Eta zorionak Jagon Sailari euskararen ezagutzatik erabileraren normalizaziorako pausoak hobeto ulertzeko egiten ari den lanagatik. Une honetan bai gizartean eta batez ere Kutxabanken ere ezagutzatik erabilerarako pauso horren beharra sentitzen degulako. Zorionak beraz eta segi horretan. Guk ere Euskaltzaindiak bezala historia luzea dugu Bizkar gainean, eta nire aurkezpena 4 ataletan bereiztuko dut. Alde batetik nor garen, nondik gatozen, zein dan gaur egungo gure realitatea eta nora joan nahi dugun. Nor gara, Euskaltzaindiak bezala, bi hitzetan esango dizuet nor garen. Alde batetik, 2012an sortutako banku bat gea, BBK, Vital eta Kutxan arteko bategitearen ondoriozko banku bat gea. Estatu mailako talde bat gea, Kutxabank eta Kajasurrek osatzen duguna. Eta bertan 5.300 lankidetik gora egiten dugu lana. 5.300 hauetatikan Hego Euskal Herrian 2.700 pasatxo gea. Eta 2.700 lankide hauetatik 100% egiten du lan zerbitzu zentraletan, eta 180 2.200 inguru egiten dugu lan sarean. Sarea esaten detenean, batez ere bulegotako partikularretako sarea da, enpresatako sarea da, eta gero banka personalen daukagun zerbitzu berezia da. Izaera soziala dugu. Izaera soziala dugu batez ere gure jabegotza BBK, Vital eta Kutxa Fundazioen esku dagoelako. Eta gure dibidenduen 100% fundazio hauetara bideratzen dalako.
Eta dibidendu hauen 50% berriz ere gizarteratzen dalako. Horregatik dugu izaera soziala. Bueno, eta gure sorrera. Garrantzitsua da historian atzera egitea gaur egun non gauden jakiteko. Eta zergatik gauden tokian. Atzera mende bat baino gehiago egin behar dugu. Duela 170 urte, 1850 urtean, sortzen da lehen aurrezki kutxa. Hasiera batean aurrezki kutxa municipalak sortzen dira eta gero aurrezki kutxa probintzialak sortzen dira. 1850ean Gasteizko aurrezki kutxa municipala eta baitetxea sortzen da. Orduko Caja de Ahorros Municipal y Monte de Piedad de Vitoria. 25 urte beranduago, 1875ean, Iruñakoa sortzen da. 1879an Donostiakoa, eta aurreko mendera iristen gea, 1907 iristen gea Bilboko kutxa sortzeko. Une hartan noski, euskeraren presentzia ez zegoen apenas kutxadan. Eta 1960 urtera iritsi behar gea, euskararekin lehen aldarrikapenen zantzuak ikusteko. Gerturagoko historian, historiaren errepaso bat egingo dugu, pixka bat une zehatz eta azpimarragarrien momentuak ezagutzeko. 1960 hamarkadan, euskararen biziberritzearen aldeko lehen aldarrikapenak sortatzen dira. Eta hiru puntu edo hiru gai azpimarratuko nituzke momentu hartan. Alde batetik, euskararen erabileraren aldeko lehen aldarrikapenak ematen dira. Bigarren, euskara ikasteko diru laguntzak mugitzen hasten dira, langileen eskaeraren ondorioz, eta hirugarrenik langile euskaldunen lehen kontratazioak ematen dira. Hamarkada bat pasatzen dugu, eta 1970ko hamarkadan euskara, hizkuntza planak pixka bat aurreratzen hasten dira. Diseinu lanak eta estrategia lantzen hasten da, eta momentu horretan, euskara de bitartekari finanzieroetan txostena sortzen da. Langileak euskalduntzeko indarra eta mugimenduak handitzen joaten dira, euskara eskolak, barnetegiak eta bar sortzen dira, eta horrek, hamarkada horretan zehar, langile asko euskalduntzen ditu. Horretarako material asko sortzen da, hor argazkitxo batzuk badauzkatzue, hiztegiak sortzen dira, txostenak sortzen dira, eta horrek eramaten gaitu 80. hamarkadara. 80. hamarkadan beste aurrera pauso bat ematen da. Eta da, euskera bankugintzarak moldatu egiten dela. Euskera teknikoago bat sortzen da, eta esamoldeak euskeratu egiten dira. Lexikoa, hiztegia, pixka bat aurreratzen joaten da. Laneko euskara ikastaro teknikoak sortzen dira, eta hor dago argazkitxo bat, nire gaur egungo oraindik lankide batzuk azaltzen dira, eta beste batzuk ja jubilatuta daude. Baina bertan dauden lankideak euskaldunak dira, euskaldun zaharrak dira, baina euskara teknikoa lantzen hasten dira une horretan. 80. urtera joaten gea, eta hor, 3 herrialdetan kutxa municipal eta probintzialaren arteko bategiteak ematen dira. BBK, Vital eta kutxa sortzen dira. Eta zentzu horretan, 3 herrialdetan bategite hauek egiten dutena da, negozioa pixka bat, negozioan zentratzen da, enpresaren lehentasuna, eta euskararen plangintzak pixka bat bigarren maila batean gelditzen dira. Eta gora bera asko dituzte eta herrialdearen arabera ere ikusten da bakoitzak bere bide hartzen duela. 2000 urtera iristen gea, eta orduan hor, egoera aurreko hamarkada horren ondorioz ikusten dugu bide desberdinean edo iristen dela. Araban zein da egoera? Araban euskararen presentzia zaintzen da,
sustapen lanak egiten dira, langileek euskara bideratzeko laguntzak eskaintzen dira, baina oinarrian euskararen kudeak eta itzulpengintzan oinarritzen da. Bizkaian errealitatea oso desberdina da, hemen lana, txingurri lan bat egiten da, hizkuntza plangintzak ezartzen dira, implementazio egiten da, eta garrantzitsuena, sistematizazio bat ezartzen da. Sistematizazio hori oso eremu fokalizatuan dago. 40 bat bulego aukeratzen dira, eta 40 bulegoietan lana asko aurreratzen da. 40 bulegoietan, alde guztitako eragina dago, bai publizitate aldetik, trebakuntza aldetik, hor zuzenean lantzen da. Baina bulegoietatik kanpo euskararen plangintza pixka bat gora beratsuagoa da. Gipuzkoan, zein da egoera Gipuzkoan? Lehenengo urtetan, lehenengo hamarkada horretan, 80etik 2000 urtera, ez du jarraipen handirik, euskararen hizkuntza kudeaketak ez du jarraipen handirik, 2000 urtean berriz oso garrantzitsua den atal bat edo gai bat azpimarratu behar dugu. Eta lehen Iratxek komentatzen zuen gaietako bada. 2000 urtean erabakitzen da jende aurreari begira dagon edozein lankide berri kontratatzeko orduan elebiduna izan behar dela. Honek gerora ikusiko ditugun zenbait datutan eragina handia du. 2000 urtean erabakitzen da hori, eta lankide guztiak euskaldunak izan behar dira. Euskaldunak, elebidunak izan behar dira. Nafarroa ez daukagu hor kan, bere garaiko kan, gero Kutxabank ez dalako izan, baina Nafarroako errealidadea azpimarratzia ere garrantzitsua da. Garai hartan, 2000ko hamarkada horretan, Nafarroan UPN zegoen, agintean, eta momentu hartan, bezeroaren hizkuntza hobetsia sartzeko erabaki hartzen dute. Hizkuntza paisaian ere kontutan eukitzen dute euskararen presentzia, euskara ikastaroak ere diruz laguntzen dira, itzulpengintzan oinarritzen da batez ere euskararen kudeaketa, baina garai hartan ja dagoeneko euskara kalitate prozesuetan txertatzen da, eta aurrera bide nabarmena ematen da Nafarroan. 2012an, 3 BBK, Vital eta Kutxen bategitea ematen da. Eta horrek eramaten gaitu gaur egungo errealitatera. 2020, Kutxabank zein da gure errealitatea. Datu batzutan pixka bat egoera ikustearren. Herrialdeka ikusten dugu desberdintasuna handiak dauzkagula. Euskeraren ezagutzan. Txikienetik hasita, Nafarroan 28ko elebidun kopurua daukagu langileen artean, Araban 40koa, gutxi gora bera, Bizkaian 76koa eta Gipuzkoan 84koa. 84koa oso ratio ona da, eta azpimarratu egin behar dugu. Baina hau, gaur egun daukagun egoera hau, orain dela 20 urte hartutako erabaki baten ondorio nabarmena da. 2000 urtean erabakitzen da jendaurreko lankide kopuruan beharrezkoa den elebiduntasun hori, bai? Baina 20 urte behar ditugu efektu horren indarra ikusteko, ez da? Datuak datu, azpimarratu nahiko nuke, herrialde bakoitzian eukidegun edo daukagun elebidun portzentaia herrialde bakoitzekoa den gainekoa dela. Ta hori zergatik, neurri handi batean kontratazioen politikari esker. Gaur egun gure kontratazioen elebidun kopurua 80koa da. Lan esparruari begira. Ze eragin daukaten kontratazioek. Lehen esan dizuedan bezala, 2000 urtean hartutako erabakia da, jendearekin kontaktua daukan edonor elebiduna izan behar dela.
ez da baldintza berdina ezartzen zerbitzu zentraletarako, ez daukalako bezeroarekin harremanak. Eta horrek eramaten gaitu gaurko beste errealidade berdina beste alde batetik ikusita. Eta da lan esparruaren arabera. Hor, gora berak baditugu, portzentairik handiena banka pertsonalen daukagu, 80% iristen da, bataz beste, herrialdea kontutan hartuta, Nafarroko datuak ere kontutan eukitzen ditugu hemen, Eta zerbitzu zentraletan berriz, 65%koa da. Zergatik handa diferentzia hau? Esan dizuegunagatik, alde batetik, kontratazio politika desberdina delako, desberdina edo, exigentzi maila euskararen ezagutzan sarean altuagoa delako, eta beste alde batetik ere, kanpo eta barruko presioak ere baditugulako. Bulego sarean adibidez, hori, esan detena. Beste datu batzuk, euskaraldiarekin lotutako datu batzuk, iruditzen zait gaur egungo errealidadearekin, eta orain datozkigun urrengo asteekin eragina handia daukatela, edo garrantzia daukatela. Euskaraldian, une honetan 129 arigune sortu ditugu. Ez, arigune ditugu bulego desberdinetan, arigune gehiago sortu dira berez. Eta aurrikusten duguna da, 700 bat lankidek izen emango dutela edo dugula. Bezeroari begira, 80.000 bat bezerok daukate euskera bezero fitxan hautatuta. Ikus dezakezuten bezala, ezagutza aldetik, ratioak politxak dira, baina egila da erabilera aldetik oraindik baditugula gure etxeko lanak egiteko, batez ere gure intraneta elebitan, gure zerbitzu guztia, bai kanpora begira eta bai barrura begira, elebitan dauzkagu, baina oraindik konexio asko ez dira euskeraz egiten, ez dakit, bileratan ere erabilera mugatuagoa da, eta bar. Aurrera joko dugu. Gure gaur egungo errealitatea pixka bat gizartean, zein da? Enpresa handi bat gea, eta handia gean neurrian gure zailtasunak eta errestasunak ditugu, kontziente gea lurraldean ze eragin daukagun. Oraintxe bertan, pixka bat kafetxuan esaten genuen bezala, aurreko euskaraldian, gure kutxazain guztitan, euskaraldiaren logoa zegon. Azkenian gure presentziak eragina dauka onerako eta txarreako. Eragin hori bi norabideetan doa. Alde batetik, bezeroek eta kanpoko eragile guregan indar asko eragiten dute, eskaerak diala, edo arauak diala, edo elkarkidetzako hitzarmenak diala, eta guk ere eragiten dugu. Pixka bat, gure realitatera gehiago gerturatzeko ami bat prestatu dut. Eta ami horretan, lehenengo ikusiko duguna izango da, nun ikusten ditugun gure indarguneak. Oso motzean egiteko, baina bi azpimarratuko genituzke. Alde batetik, lehen esan dugun elebidun kopurua, eta honek ematen digu kriston aukera, aurrera joateko eta erabileratik, ezagutzatik erabilerara jotzeko aukera handia ematen digu. Beste alde batetik urtetako esperientzia. Urtetako esperientzia eta gaina esperientzia zabala herrialde bakoitzak bizipen batzuk izan ditulako eta bide desberdinak landu ditulako hizkuntza kudeaketan. Orduan hori guretzako oso aberasgarria da. Batez ere orain bideratzen ari gean beste bide batean. Orain arte hizkuntza kudeaketa elebitasunaren borroka baldin bazan, orain elebitasunetik eleaniztasunera pasa nahi dugu. Ondorioz, aurreko esperientzia hori oso baliagarria da guretzako. Aulguneak, hemen ere beste bi azpimarratuko nituzke. Alde batetik erakundetze maila. Une honetan, Kutxabanken hizkuntza gainerako aldagaiekin batera kudeatzeko erresistentzia batzuk ditu. Negozioa da lehentasuna, krisi egoera batean, helburuak agian pixka bat urrundu iten dira lehentasuneko helburutatik bukaerakotara,
eta une honetan negozioa da lehentasuna. Lehen komentatu dizuedan bezala, 80. hamarkadan BBK, Kutxa eta Vitalen gertatu zen bezala. Beste alde batetikan, eskaera maila. Ikusten duguna da, eskaera maila edo presioa, gizarte presioa, bai barrukoa eta barne presioa eta kanpo presioa, pixka bat apaldu egin dela. Kanpo eskaerak alde batetikan, bezeroen aldetikan, beste sektoreko beste erakunde batzuetatik eta inkluso instituzioetatik ere agian pixka bat aurreko hamarkadan baino ahulagoak dira. Eta barne presioak ere txikiagoak dira, bai langileen partetikan eta baita sindikatuen partetikan. Neurri handi batean, eskaera maila gutxitze hau izan daiteke batez ere aurrera pauso handiak eman ditugulako, baina egia da bide asko dagoela oraindik egiteko. Mehatxuak, nun ikusten ditugu mehatxuak? Une honetan, zalantzari gabe krisi ingurumari honek baldintzatzen, por cierto, ingurumaira ez, ingurumari. Krisi ingurumari honetan, egoera konplikatua da eta lehentasunak beste batzuk dira. Sortu ginenetik, 2012an sortu ginenetik, sortu ginean 2008ko krisi finantzieroa tartean genuela eta kudeatu beharra genuela, interes tipoaren jaitsierak zuzenean eragiten du gure negozioan, eta aurtengo osasun krisiak zer esanik ez. Ondorioz hor, lehentasunak lehen esan deten bezala, zaildu egiten du gure hizkuntzaren kudeaketan aurrera egiteak. Atzera egiteko arriskua badaukagu. Zergatik, modu proaktibo batean hizkuntza kudeaketa espaldin badegu lantzen, modu reaktibo batean erresistentziak sortu daitezkelako. Eta erresistentzia horiek sortzen baldin badia gero puskatzea askoz ere zailagoa delako. Eta azkenik, elezuriketa edo glotowashina. Zer da hau? Azkenian gure buruari egiten dizkiogun, aitzakiak jartzen dizkiogunean, edo buruzuritzea, edo justifikatzea, edo makillajea. Beste zentzu batzutan ere, genero gaietan pinkwashina edo ekologian greenwashina esaten den bezala. Baina, ami hau bukatzeko, pixka bat, esperantza pixka batekin, zein aukera ikusten ditugun azpimarratuko nuke. Lehenik eta behin egindakoa finkatzeko aukera. Lan asko egin dugu, badakigu zer dan egin behar deguna, eta esperientzia badaukagu. Orduan, egindako lan hori benetan barneratu egin behar dugu eta gurean integratu behar dugu. Kultura berri bat sortzeko aukera. Azkenean, herrialde bakoitzak oraindik berea dauka eta kultura berri hori osatzeko aukera oso polita da. Eta abia puntu berri batetik abiatu eta aurrera. Lidergotza partekatua. Lehen hemen eztabaidatzen genuen edo ze beharrezkoa den hizkuntza gaietan lidergoa konpartitzea. Eta hor, badaude, Caja Laboralekin batea, finantza munduan ikusten dut indar asko daukagu eta beste entitateak erakartzeko beharra sentitzen dugu. Eta azkenik, konplizitatea. Ezinbestekoa da hizkuntza kudeaketan instituzioekin, beste entitate pribatuekin, eta konplizitate hori eukitzea eta hitzarmenak eta lantzea. Egoera hau errealitatea izan da, norantzkoaz. Ez dakit nola noan denboraz. 5 minutu, bale. Norantzagoaz. 4 lehentasun edo 4 erronka ditugune honetan gure etxean. Alde batetik, elebitasunetik eleaniztasunera pasatzea, aurreko hamarkadetan euskera gaztelania arteko harremana kudeatu beharrean aurkitzen ginen, eta une honetan estatu mailako entitate bat izanik, beste lurralde batzutako hizkuntzak ere kudeatu beharrean gaude. Ezagutzatik erabilerara, datuak ikusi dituzue,
ezagutzarenak, erabilerarenak neurketarik ez dauzkagu, baina jakitun gea hor gap handi bat, diferentzia handi bat dagoela bidatuen artean. Konpromisoa, lankidetza eta konplizitatea. Ezinbestekoa da Eusko Jaurlaritzarekin dugun hitzarmena 2015ean finantza sektorean 8 entitate desberdinek sinatu genuen hitzarmen hori lantzea eta jarraitzea. Lehen Mirenek esaten zuen bezala, hor badaukagu zer egina, asko aurreatu dugu finantza sektorean, baina oraindik baditugu erronka batzuk hor. UEMarekin ere baditugu hitzarmenak, edo hitzarmena daukagu, 2006an sinatutakoa, eta gero lankidetzak, gure egunerokotasunean sortzen dian lankidetzak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta soziolinguistika klusterrarekin Gipuzkoa berdinago egitasmoan parte hartzen dugu, gizute jendaurrean agerpenak euskararen erabilera areagotzeko. Ni neu Gipuzkoako Kutxabankeko arduraduna izanik, nire azkeneko 2 urtetako prentsaurreko guztiak euskara hutsez egin ditut. Pixka bat bide horretan, ez? Konpromezuak. Donostiako udalarekin ere elkarlana egiten dugu, Euskararen Kontseilu sektorialean presente gaude, eta gero, nola ez? Euskaltzaleen topagunean, Euskaraldian ere parte aktiboa gara. Eta Euskararen ziurtagiria ateratzea da gure laugarren erronka. Hortxe gabiltza, 2008an Kutxak aterazun, 2010an bebekak, baina Kutxabanken oraindik ez dugu atera. Eta, horretan ari gea. Ze tresna erabiltzen ditugu horretarako? Hor dituzuten 4 tresnak. Hizkuntza politika, hau da gure dokumentu laburtxo bat, eta norabidea markatzen digu. Gero, hizkuntza irizpideak, hau protokolo moduko bat da, eta hemen adierazten diguna da, gure egunerokotasunean gauza txikitan nola funtzionatu behar dugun. Telefono nola hartu, bezero bat nola hartatu, horrelako gauzak dira. Zentzu horretan, momentu honetan, hizkuntza politika ikastaro bat prestatzen ari gea artez aholkularitzarekin. Pixka bat gai hauek berreskuratzeko. Hizkuntza plana izango litzake gure 3. tresna, eta hemen egiten duguna da urteroko helburuak finkatzen ditugu, eta gero urtean bitan gutxienez hizkuntza batzordean egiten zaie gai hauei jarraipena. Eta gure hizkuntza kudeaketan 3 hizkuntza mota dauzkagu barneratuta. Alde batetik, erakunde hizkuntzak, euskera eta gaztelania. Erakunde hizkuntzan gure lan tresnan 2 hauek dira barneratuta dauzkagun hizkuntzak. Eta lehentasuna euskarari ematen zaio, baina gero erabilera konplexoagoa da. Baina barne hizkuntzak 100% 2 modutara erabilditzazkegu. Eskaintza hizkuntza da herrialde bakoitzean hizkuntza ofizialaren erabilera. Katalana, valentziera, galiziera eta gaztelania. Eta zerbitzu hizkuntzak ere baditugu, batez ere kutxazainetan erabiltzen dianak, herrialdeko hizkuntza eta haratago joaten dianak, batez ere kanpotarrei zerbitzua emate aldera. Frantsesa, inglesa, arabiera eta alemana, eta barba daude. Eta hemen ikusi dezakezute, pixka bat, gai desberdinetarako erabiltzen ditugun hizkuntzak. Bulegotan eta erakuslegiotan eta barruko paisaian gaztelera, euskera, katalana, valentziera eta galegoa dago. Inprimakitan valentziera ez daukagu, eta gero web korporatiboan gaztelera eta euskera dauzkagu. Inglesa oraindik garatu gabea daukagu, eta web komertzialean eta online bankuan gaztelera eta euskera. Eta nire partetik eskerrik asko zuen arretagatik, eta edo zer zalantza balego, prest. Mila esker, Ainhoa, zure aurkezpen zehatza eta beratxagatik. Mila esker, benetan. Galdera batzuk piztu zaizkit zure aurkezpenaren arira. Eta horietako bat da,
ahulgunetan aipatu duzula eskaeraren ahulezia bi mailatan, bai erakunde barruan, baita ere kanpo eskaeran. Bigarren horretan gainera, kanpo eskaera da merkatuan aritzea peto-petoa, eta da eskaera eta eskaintza. Eta eskaintza areagotuko da, eskaera horretarako baldin badago. Bai barne eskaeraren ahuleziaren aurrean, bai kanpo ahulezi horren aurrean badituzue zerbait pentsatuta, zerbait planifikatuta? Kanpo bezeroen eskaerari begira, gure hizkuntza eskaintza elebiduna da, zentzu guztitan. Batez ere, une honetan, indarra hartzen nahi dan digitalizazioen gaian, gure prozesutan euskera barneratuta dago egunean. Orduan, batez ere gure lana izango litzake beste eragile batzurekin elkarlanean aritzea eta eskaera bera indartu dadila, eta erabilera indartu dadila. Azken, adibidez, digitalizazioen gaian, azkeneko bolaran, edo azkeneko urte honetan, gaztelerako eskaintza euneko 20 igo baldin bada, erabilera euneko 20 igo baldin bada, euskerako euneko 60 igo da. Hor badago pixkanaka, baina zailagoa da. Gure eskaintza euneko egunean euskalduna, euskeraz ere badelako. Eta barrura begira, gure barne tresnak aktibatzeko modu bat, bada barrura begira dauzkagun kau edo erabiltzaile arreta zerbitzua eta gero hizkuntza kudeaketako zerbitzuan eskaera jasotzen dianean, horiei erantzutea, hori da erabiltzen duguna. Oso ondo. Beste zalantza bat, zuen nora goazen hortan, horretan planteatzen duzue elebitasunetik eleaniztasunera zoazela, ezta? Ez dago arriskurik horretan euskara nolabait galdua geldi dadin beste hizkuntzen artean? Hau da, euskara hizkuntzetatik beste bat baino gehiago ez izatea. Ez dago horretarako arriskurik? Neri orain galdera entzun da, bururatzen zaiten beste galdera bada. Ume batei bi hizkuntza ikastia edo 5 hizkuntza ikastia, ez aldago arriskurik 10 hizkuntza galtzeko 5 ikasten ditulako. Ez dugu horrelakorik pentsatzen. Nik uste dut hori gizakian aberasgarria den bezala, entidade batean ere oso aberasgarria dela. Binomio hori planteatzia arriskurik ez diot ikusten. Kontutan eduki behar dugu gaina, guk oso barneratuta daukagula gure hizkuntzak, gure enpresa hizkuntzak edo lan hizkuntzak bidiala. Eta lehen etxita dagoela euskera, naiz eta gero erabileran, baina azpiegitura hori badaukagu. Eta kontutan eduki behar dugu, beste alde batetik gu estatu mailako entidade bat gehala. Orduan, beste herrialde bakoitzeko hizkuntza ofiziala errespetatu beharrian gaude, bai ala bai. Hornek nik uste dut aberastu iten gaitula, eta gero aurretik daukagun hizkuntza euskera bultzatzeko historia horrekin, nik uste dut ematen diguna horrek indarra da, besteak zabaltzeko, eta horrek ez du esan nahi euskera txikituko denik. Kezka hori ez dut ikusten.